Hilabete baino gutxiago falta da ikasturte berria hasteko eta Ziburuko 10 ikastolako aurrek ez dakite klaseak non hasiko dituzten. 2 urte daramatzate Marinela auzoko eskola publikoaren eremuko eraikin prefabrikatu hauetan. Uztailaren 5ean amaitu zen bertan egoteko herriko etxearekin zuten akordioa eta udalak ez diela atera bide onargarririk eman salatu dute. Aukerak badira ez direnak idealak guretzat, eta ikastola batentzat ez da ideala olako lekutigi batean egota prefabrikatu batzuekin, baina gutxienez hori, eta hori ere ez dute nahi. Auzapezaren iritziz ez da bidezkoa eremu publikoa eurei uztea. Puisque les propositions qui ont été faites étaient toutes pour occuper le domaine public communal. Ziburuko ikastolaren presidentearen arabera ordea ikastola bat herriko etxearen ardura da. Galdetzen duguna da hori eremu publiko bat herritarren eskari bat delako, beraz guretzat herriko etxearen ardura delako. Eta gero hori guraso gutxi gira, guraso elkarte bat gira, orduan eremu pribatu bat atxematea Ziburun ez da erresa eta gaur egungo prezioetan ezin. Bestalde euren hitzetan auzapezak hitz eman hazien aurre eskola bat eraikiko zutela eta besteak beste ikastola etorkizunean ere hor kokatuko zela. Ziburuko ikastolako eta sehaskako kideak harrituta daude herriko etxeak hartu duen erabakiarekin, izan ere azkenean ikastola auzitara eraman dute. Bihar Baionan iraganen da azkenean Ziburuko ikastolaren aurkako epaiketa.